egunako eta lau ordu alaxik hasi nuenik. Zeo zer sakon hau esan naita bururatu ez besterik lekutan egongo nintzen. Irratia biztuta, gau pasatan enguen eta errainuak itxututa. Ez da posible, zin liteke gabe goizaldian behaldian nabil baina berea aditu dut eguneroko partea 58 Josu dutela rapatu gero gertatzeko zena orduan zeinek asmatu. Ez da posible